Saioa Larralde gaztea da, filosofoa, ez dago justiziaren zain. Saioa Larralderentzat zibilizazioa gaixo dago, eta gaitza endekapenezko iraunkortzen ari direnak akabatzeko deliberu hartu du. Eta zein egiteko du norbanakoak munduaren salbazioan? Taldearen aiduru egon behar dugu ezer aldatzeko? Bitxor Larraldek, Arantza Ojangurenek eta Saioa Larraldek ezetz erabaki dute. Hirukoan ari badira ere, nor bere helburuak lehenetsiko dituela eta helburuok lortzeko edozertarako prest daudela. Ez gara dena ahazteko nahikoa biziko, memoria errazago akordatzen da irudiekin, berbak ez ditugu jaio ziren bezala errepikatzen, argazki batek mila hitzen balioa du bezperan, deus ez biharamunean. Gidariaren okerrean idazten ari nintzela argitaratu zen Kapital Publikoa, Jose Luis Otamendirena, eta bere baitan memoria poema. Memoria zer den ez dakit, baina gauza komplikatua dela, segur. Memoria zer den zuzen ez dakit. Memoria oroitzea baino gehiago da. Memoria ez da horri zuri bat, ez da mendi elurtua etorkin abandonatuen oin arrastuen esperoan. Uste dut memoria akordatzea dela, eta ados jartzea ere bai. Akordatuko algara gertatu direnekin. Akordatuko algara gertatzen ari direnekin. Akordatuko algara gertatzeko daudenekin. Eta akordatzez gero, euneko zenbatean, eta zeinekin. Poema hau esango nuke, azkeneko idazketan liburuaren urruneko itxasarri edo faroa izan daitekela. Hori gogoan, idatzi ditudala pasarte asko. Azken hamarkadan irakurri ditudan euskarazko liburuei, aztertu ditudan kantei, entzun ditudan bertsoei, aldean daroatzadan antzesla, filme, kuadro eta enparaui esker, kultur sorkuntzan bidelagun ditudanekin bizitako ordu luzetako berbaldietan ikasi dizkidanetatik, berandu xamar, ondori estatu dut, mundu arranoa ulertzeko ezinbestekoa dela ariak lotzea. Ez dagoela atertzen ez duen gezurretik, aterpetzerik, ari lodienak, ari ikustezinekin lotzen ikasi darik. Eta hori zedanik irakurleari proposatu nahi diodana liburu honetan. Ariak lotzeko ariketa bat. Liburuan ari asko dago solte, din dardi liska, eta irakurleari proposatzen dio salto egin, eta ari horiek hartu, eta korapiloak egiteko joko bat.